dirurik gabe daramagu pasan urteko martxotik. Ez da zuzena esatea, ez dagoela diru nahikorik. Hasiera batean bakarrik egotzatu zait, irailaren 29 arte. Lehenengo ikasturte izan da azaro arte deik jaso ez detenik. Ordezkapenak betetzen nahi haurreskola desberdinetan. Lanean nengoela nire gauzak hartu eta beste haurreskola batera mugitu behar nuela egunean bertan esan zidaten, urgentziazko ordezkapen bat betetzeko zegoelako. Ez nekien ez zema denborarako, ez nola iritsi haurreskola horretara. Lan zama handitu zaigu eta ordezkapen guztiak betetzen ez badira, kontingentzia plana burutzea zaila izango da. Egunaren bukaeran gela batean ezinezkoa zaigu burbuiak mantentzea. Bi ordu horiek ordezkatuta ez direnez, ezin izaten dugu gelatik atera. Eta atera eskero, ordezkatu ez denez, gure langideenkan uzten dugu beraiena ez den lan karga. Hartutako erabaki improvisatuek gure proiektuak alderatu eta gure lana gutxiesten dute. Behar handiagoa daukagu, baina aurrekordioa ez aurrera juten negoziazioak etenda daudelako. Eta ez dut aplikatu, ezin dut aplikatu ez daukadalako dirurik. Ilusioz, gogotsu eta arduraz jarraituko dugu lanean, 0-3 adintarteari merezi duen aitortza emanez eta gure zikloaren eskubideen defentsan. 0-3, euskalduna, unibertsala, doakoa eta kalitatezkoa izan dadin.